gaurkoan salatu duguna izan da 2008ko urtarrilaren 30-ko greba orokorraren arira, bueno, 10 pertsona atxilotu zituztela Lamorean egondako istilutan, eta hoietako 3 polizia foralarekin atxilotuak izan ondoren prozesu judiziala dutela orain uztailaren 3an, eta fiskaltzak bakoitzari 6 urteko zigorra eskatzen die. Ez dago inolako frogarik auziperatu hauek bertan egon zirenik, ez da holako gertaerak edo holako epaitzen zaizkien kargu horiek egiazkoak direnik, eta ulertzen dugu hau pixkat Euskal Herrian gertatzen ari den errepresio marko baten barruan dagoela. Orain arte eskaera gehienak ekonomikoak ziren, eta prozesu honetan ikusten ari gara nola fiskaltzak presioarekin dakan obsesioa. Orduan horren aurrean ulertzen dugu helburua dela mugimendu popularra, mugimendu politikoa desestatzea, desegitea, eta pixkate beldurraren politika hori zabaltzea. Ulertzen dugu gazteriaren artean zabaldu nahi dela espetxe zigorraren beldurra, pixkat desmobilizaziora deitzeko. Orduan adierazten duguna da argi eta garbi elkartasun osoa dutela hiru gazte hauek. Ulertzen dugula ez dela bidezkoa gertatzen ari dena, eta ez dakala zentzurik gainera, eta hala ere ez garela geldituko Euskal Herriko mugimendu politikoak eta langileen mugimenduak aurrera jarraituko dula, eta gure eskura ditugun tresna guztiak erabiliko ditugula represio eta prozesu hauek bertan bera uzteko. Eta honekin batera, deia jende guztiari, datorren astelenean, uztailak 3, goizeko 11etan, Iruñeko epaitegira hurbiltzeko, hiru gazte hauei gure elkartasun osoa adierazteko eta salatzeko prozesu honen bidegabetasuna.